Alde honak eta txarrak. Nik uste dut ona danak. Hombre, lehenengo gauza inbertzaizuna da, bazarria gustatu, bazarriko bizitza gustatu. Txarrak ez dut uste alde hola txarri ditunik, igual kotxe beharra. Hombre, alde honak hori ez, lasaitasun hemen dagoena, ingurumenarekin kontaktu hori, ez daukezule inor gainetik esaten zarren biozun edo zelan, zure ritmora bizi zarela ez. Alde txarrak, lana lotu edala. Ekonomikoki, diru asko bat lortzen hemendik. Zeinak alako lantoki bat, ez? Pentsazazue, emate izu bere deskantzua, eta gero korrikan biharra dakazu, berriz dana euskitan da jartzen danean, da lana aterain behar da. Eta txarra? Ez dakazu ordutegirik, galdu. Txarra galdu. Txarra, niretzako ez. Zure gustoko lanean egotea eta gainera zure negozioa izatea, hau nirea da, ez daukat gainean enkargadurik edo ez dakit pertsona bat esaten didana hau egin horrela edo beste moduz, hori gauza ona da. Alde txarra? Bueno, ez dituzula egun libreak, ordutegia ez da ona. Alde honak, ez dakit, nik bizit dago, nik gustatu zait da... Dena ona. Ez, dana ona ez, txarrak imak esango joan. Baditu ima, alde txarrak. Horre, ordutegirik ez dago deskansorik, azken finean hori botatzen zu faltan ez, eta gehien bat familia aukasunean.